Gernikako arbolaren oinordeko bat landatu dute Donibane Garazin, herriko etxearen aintzinean, auzapez jeltzaleak egin zuen galdea. L'anecdote, c'est qu'on plante ça sur la place Charles de Gaulle. Et il faut se rappeler que Charles de Gaulle, à l'époque... Anekdota zera da, De Gaulle generalaren plazan landatu dutela, ura ere, buru jabetasuna zaritu zen denboran. Baxe Nafarroako hiriburuak harremanak sendotzen ditu Bizkaiarekin. Dezentralizazioa eta Europa aipatzen direlarik, euskaltasunak ere toki zabalagoa behar duela uste du auzapezak. Askatasuna, demokrazia, Euskal Herria eta Nafarroa gogoan izanez. C'est important pour nous, je pense, de se rappeler un peu de l'histoire du Pays Basque et de la Navarre. Beti esaten dugu eta azpimarratzen dugu Gernikako arbola ideologia eta lurralde desberdinetako euskaldunok miresten dugula eta gaurkoan baieztapen horrek indar gehiago hartzen dauela pentsa egiten dut. Horregatik poz handia hartu genduen alkateak eskaera bidali zigunean Bizkaiko batzar nagusietara eta horrela hemen bai gure euskal nortasuna aldarrikatzeko aukera dakagu eta Iparragirrek ondala ia 200 urte abestu ebana, emanta zabalzazu gaurkoan hemen iparraldean errealitate egiten dugu beste behin ere. Donibane Luizune eta Zumaian ere, galdeak ere, Espainiako estatuan. Pasadan urtean Granadatik eskatu ziguten, han Motrilgo herrian landatzeko Gernikako arbolaren kimu bat, badakigu Gernikako arbola dela Euskaldunon ikurrik unibertsalena, gure eskubide historikoen eta askatasunen ikurra da, baina baita ere herri honen bakenaiaren ikurra da bai. Eta orain Donibane Garaziko plaza nagusian ere ikusgai.